Arratsaldeon denoi, arratsaldeon eta ongi etorriak izan zaitezte Beasain Kirol sarien gala honetara, aurten 6garrena, eta hemen gaude, berriz ere 2022 urtean Beasainen nabarmendu eta aitortza egin nahi diegun kirolari, elkarte, laguntzaile, babesle eta abar guztiei. Dakizuenez, gala honen helburua aurten Beasaingo edo Beasainen kirol alorreko jarduera bultzatzen, sustatzen edota emaitzetan nabarmendu diren pertsonen eta erakundeen aipamen berezia egitea eta jendaurrean esker ona adieraztea egindako lanari aitortza eta omenaldia eskaintzea da. Kirolaren balioak zabaltzeko helburua ere bete nahi du ekitaldi honek. Bizikidetasunean oinarritzen den kirola bultzatu nahi dugu eta elkarlanean oinarritzen den auzolana balioetsi eta sustatu. Kirolean zabiltzaten on ilusioak, ametsak eta emozioak elkarrekin partekatu nahi genituzke. Ea belaunalditik belaunaldira balio hauen transmisioa lortzen dugun. Ekitaldi hau denontzako aberasgarria izatea espero dugu. Beasaingo udalak sortu eta bultzatzen duen sari emate gala honi ohi bezala, atariko hitzak Beasaingo alkateak, Leire Artolak jarriko dizkio. Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorriak Beasain Kirol sari gala honetara gerturatu zeraten guztiei. Eskerrak eman nahi dizkitzuet, kirolan aritzen zaretenoi, kirola antolatzen laguntzen duzutenoi, edo handik edo mendik kirolan sustapenean laguntza eskaintzen duzuen guztioiri. Esan du Mikelek, 2016 urtean hasi genuen kirolsarien gala hau hemen Igartzako jauregian, eta 6 urte hauetan aniztasun eta disiplina ezberdinetako kirolarik eta kirol elkarteak sustatu edo nabarmendu ditugu. Baina gaurko gala honetan nik nabarmenduko nahiko nukena da azken finean aniztasuna. Izan ere, batetik ikusiko dugun bezala, betiko eta ohiko kirol ezagun eta taldeko kiroletatik, hain ezagunak ez diren kirol eta kirolariak ere nabarmenduko ditugu, eta bestetik ikusiko dugu kirolak ez duela adinik. Izan haur, gaztetxo, heldu edo adineko, garaian egokia den kirola egiteko gaitasuna badugu, osasunak laguntzen badugu, denontzat onuragarri izango da. Eta besteak beste galau ere, aprobetxatu nahiko nuke kirolak bere dituen balioiek nabarmentzeko. Azken finean, ze garrantzitsua den disiplina bat jarraitzeak, ez etxitzeak, zailtasun edo erronken aurrean ere indar eta zailduta egoteak, eta laguntasunak eta guzti hori, eta noski gizalegez eta kiroltasunez aritzeak. Baina hemen zaudete kirolariak eta kirolariak ere ingurukoak badituzue, eta nabarmendu nahiko nituzke lehenik eta behin familia, une honetan eta momentu pozgarrietan disfrutatu eta gozatzen dutenak, baina ez hain une honetan ere etengabe laguntza hori eskaintzen dutenak, eta bestetik nola ez, milaka ordu eskaintzen dituzuen bolondresak. Musutruk aritzen zerate, auzolana da gure nortasunaren ardatz, eta nire hitzetan zueri ere eskertzan aitortu nahi dizuet. Eta besterik gabe, gala gehiegi luzatu ez dadin, hasiera emango diogu, eta jarrai dezagun orain arte bezala lanean, saiakerak merezi du eta. Mila esker. Bixi, ia gehiegi luzatzen ez garen, eta atsegin eta harin pasatzen zaigun gaurko gala hau. Dakizuenez, sariak 2 kategoriatan banatuta daude 2 ataletan, lehenengoan aipamen bereziak, urteko kirol sariak eta sari nagusia emango ditugu, ez ezaguna den azken hori, eta 2. atal batean udalak eskaintzen duen ohorezko udal saria izango da. Badakizue lehenengo urteko kirol sarietan, atal horretan dauden, oinarrizko 4 sari aurre ikusten direla, emakumezko kirolariari edo kirol taldeari saria, gizonezko kirolariari edo kirol taldeari saria, kirol jardunaldiari saria eta erakunde babesleari saria. Epaimaiak saridun guzti hauek izendatu ondoren, hauen artetik erabaki du zein den 2022ko sari nagusia.
Baina hori ekitaldiaren amaieran jakingo dugu. Ohorezko udal saria dagokionez, berriz udalak aurten sari bakarra ematea erabaki du. Urteko kirol sarietarako badakizue herritarrek proposatu dituzuela sari bakoitzerako hautagaiak. Ez dira bakarrik balioetsi gaitasun izugarriak dituzten kirolariak, baita saiatzearen poderioz maila duina eskuratu dutenak. Hautatu edo hautagai guztiak dira merezimendua handikoak. Epaimaiak herritarren proposamen guztiak aztertu ondoren, 2022. Urte honetako kirol sarietako sarituak aukeratu ditu. Hauek izan dira 2022. Urte honetako hautagaiak.
Aurtengo hautagaien zerrenda izan da hori, eta epaimaiak hauek aztertu eta aipamen bereziak eta urteko sariak izendatu ditu. Aipamen hauen helburua Beasainen edo Beasaingo kirolarien urteko lorpena komentzea da. Eta, esan bezala, epaimaiak aurten ondorengo aipamen bereziak izendatu ditu. Az gaitezen beraz, lehenarekin, lehen aipamena saria ematen Elena Ruiz, Beasaingo udaleko herritarrak saileko batzorde buruak emango du. Eta Beasaingo emakumezkoen saskibaloia izango da lehen aipamen berezi hori, ze saskibaloia eta emakumeak elkarrekin batzen direnean pozak besterik ez dituzte ematen, hemen Beasainen. Arrobi ezin hobea daukagula bistan da, Gipuzkoa eta Euskadi mailan lortutako txapelketak ikusita. Aurten, junior mailako neskak Gipuzkoako txapeldunak izan dira eta infantil neskak Euskadiko txapeldun orde. Zatozte beraz, lehenbizi BKL esparru junior mailako neskak eta hauen atzetik Pagoeta taldeko infantil neskak. Hauek esparrukoak eta orain pagoetakoak, etorri? Hortxe makurtu pixkat aurrekok, hori da. Eta orain, a ber. Ia zein animatzen dan. Venga, talde bakoitzetik. Venga, neskak, a ber. Pasa beste norbaitea. Eskertu edo? Oso pozik gare aurreko urtean eta oain baita lortzen aian guztikin. Eta, saiatuko gea oaindik gehiago betzen eta bergauza gehiago lortzen ditugun. Eta eskerrik asko denai. Bueno, segi holaxe eta eskerrik asko. Urrengo saria ematen Josean Saiz izango da, aurten epaimaikide izan dena. Urrengo aipamen berezia BKL-eri izango da, baina kasu honetan mutilentzat, mutilak ez baitira ere atzean geratzen, neskak bezala ere junior mailako txapeldunak izan dira, eta hori gutxi ez eta senior mailako BKL-eren lehen taldeak maila zigotzea ere lortu du aurten. Beraz, zatozezuek ere bi taldeak eta zuen aipamena emango dizue Joseanek. BKL Murumendi junior taldea eta BKL Harri senior.
bakarren bat izango da, ez? Afaritan eta hitz egiten duena edo, ez? Ez da animatzen inor? Isiltzeztan bat. Venga, Bueno, anima. nahi toka zait. Bueno, gure partez, eskerik asko taldeko guzti, hemen ez daren guzti, eroetare lesionataren gorka eta aitorri, eta bueno, zuk beste, ez esan marko zeu baita. Gure taldeko jazta. Gure partez urtea luze izan zen, baina esan dakoa lortu genuen eta aurten abe zeiten duen. Zondo, animo. Saskibaloiarekin jarraitzen dugu eta hurrengo aipamen saria Miguel Perezek emango du, BKL klubeko ordezkariak. Hemen ere badugu, Beasaindik kanpo ere nabarmentzen ari den herritar bat, Saskibaloian nola ez BKL-en hasi zen, eta Zarautzen, Goierrieban eta Basket Navarran jokatu ondoren aurten, Gipuzkoa basketeko jokalaria dugu urrezko leb mailan. Mailaz maila, pixkanaka, goruntz egiten doan bidea da Inigo de la Erarena. Gaur ez dago gurekin, baina bai bere amasaria jasotzeko, beraz. Txalobero bat amaian entzat. Bueno, ikusten dezuenez, Inigo ez datorri, baina, bueno, bere partetik, mila esker denoi. Vale. Ia Saskibaloiarekin jarraitzen dugu. Jose Maria Arrospide, BKL klubeko lehendakaria, zatoz, urrengo saria ematea. Hau ere berezia baita, Beasaingo Saskibaloian edo Saskibaloian ibilitako inor ez da izango urrengo aipamena jasoko duen pertsona ezagutzen ez duena. Saskibaloiaren irakaskuntzaren alde egindako ibilbide luzea eskertu eta aitortu nahi diogu Joseba Andoni Pepe Erauskini. Gabon denolik, eskerrik asko persona guztiei bere konfiantza eman ditena arlo guztietan, jolkalari, entrenatzaile eta beste gauzetan. Bukatzeko, betirarte, BKL, JK eta segi aurrera. Bueno, Saskibaloiarekin ere badugu azken sari bat, Saskibaloiaren inguruan, Aimar Pascual zatoz, urrengo saria Aimarrek emango du. Ze askotan kirola ere ez da kantxa barruan bakarrik lehiatzea izaten, batzutan pertsona baten alegina ez da azaltzen izerdiari lotutako indarraren erakustaldian edota kiroletako emaitzetan. Etorkizun aparteko Saskibaloiko jokalari honek ezinbestean gaixotasunari aurre egin behar izan dio, erori eta altxatzen ikasi, eta ibilbide horrek indartsu egin du, eta ziur gaude hemendik aurrera, mundua berea izango dela. Enai Pascual, zatoz!
Eskerrik asko biei, anaiei, eta orain bai, salto egiten dugu, kirol batetik bestera, oraingoan Arantxa Melizek emango du, urrengo aipamen bereziaren saria, Arrastaka Mendizale Elkarteko ordezkaria eta aurten ere epaimaikide izan dena. Aipamena jasoko duen ekitaldiak aurten 10. urteurrena edo edizioa hobesan da bete du, berezia benetan Euskal Herriko mendi duatloi zirkuitoko azken lasterketa izan delako eta demoraldiko bukaera hemen Beasainen izan dugu. 10. Igartzako mendi duatloia izan da. Saria jasotzen Xiker Mujika. Kaixo, eskerrik asko udalari, bai bolondrez guztiri, eta bereziki Jon Alkaiagari, beti laguntzeko prest daula, eta besterik ez. Hemendik aurrera badakizu gehiago zala egingo Igartza mendi duatloia, eta danai eskertzen dizuet gaur hemen izatea. Venga, eskerrik asko. Urrengo aipamenerako sari ematen Nekane Mujika, kirol sarien epaimaikidea eta Goierri Gorriko zuzendaritza taldeko kide ere bai. Mendian jarraitzen dugu, mendiarekin zerikusiatzen duatloiak eta mendizaletasuna gustokoa dutenen elkargunea izan da baita ere urrengo ekitaldia, saritutako ekitaldia. Mendian bizitako esperientzia aberasgarriak bertatik bertara eskaini dizkigute. Mendizaletasunaren sustatzaile diren Beasaingo bi elkarteek elkarlanean antolatutako jarduera baita. Kalitatezko hizlariak, mendizale ezagunak mundu mailan, nazioarte mailan, hemen izan ditugu Beasainen beraiei esker. Elkarlana eta indarrak batuz, lan horren emaitzari aitortza. Saria 15. Mendi astearentzat. Arrastaka eta Aizkorri Mendizale Elkartea. Bueno, lehenik eta bain eskerrik asko, sarei honegatik, guk taldetxo hau sortzen dugu, mendi aste hau antolatzeko, eta gure helburua bidaiak, mendia, herriak, eta abentura sustatzea herrin derakustea bintzat. Eta mi esker danei, eta besterik gabe. Eskerrik asko. Arantxa, ez joan oso urrutira, urrengo saria zuk eman behar duzuta. Promesa berri bati gainera, askok eta askok neroni tartean ere, ezagutzen ez duena eta pozteko modukoa da, Beasainen ere, eskiatzaile bat izatega. Txiki-txikitatik datorkiolako eskiatzeko zaletasuna, 4 urte besterik ez zituela Kandantxungo klubean hasi zen, kirol ibilbide bikaina darama eskialari gazte honek eta etorkizunari begira nor daki. Baina hemen Beasaindarra da. Jone Gisasola. Eskerrik asko udala saria bematatik, eta denbora bastante pasatze tetxetik kanpo, eskiatzeko eta elurre bastante urruti gatzalako Beasaindik,
baina, bueno, beti da plazer bat etxea bueltatzea, ze etxen baino ez da inon egoten. Eskerrik asko. Orain ezagutzen dugu, beraz, gertutik jarraituko dugu. Urrengo saria ematen, Victor Martínez, Loinaz Txirrindulari elkarteko ordezkaria, mesedez, zatoz. Eta atletismora salto egingo dugu. Korrikalari gazte honek, 16 urte azpiko mailan, asparteko emaitzak lortu ditu dagoeneko, oraingo saritu honek. Euskadiko txapelduna modalitate desberdinetan. Krosean, Euskadiko selekzioarekin Espainiako txapelduna, Gipuzkoako errekorra 1500 metro oztopoetan, beste lorpen askoren artean hoiek. Txindokiko atletismo klubeko korrikalari behasaindarra da Urko Etxebeste. Bueno, eskerrik asko danai, eta berdin jarraituko eula. Hoi data, oso ondo Urko. Arantxa zatoz berriz, saria ematera. Ze korrikarekin jarraitzen dugu, korrika eginez. Korrika egitea oso ona omen da, osasunerentzako eta. Bihotza, hezurrak eta artikulazioak indartzen ditu. Diotenez, kolesterol maila txikitzen laguntzen du, lagungarria da pisua galtzeko, eta loaren kalitatea ere hobetzen du, hau animatzeko da, jendea korrikan hasteko. Baina gaur elkarren artean gure korrikalariek duten harremana azpimarratu nahi dugu. Batez ere sortzen den giro hori, ez da? Alde batetik osasuna, baina kirolak ere sozializatzeko balio du. Eta kirolaren bitartez ere elkar laguntza sustatu eta bizikidetasuna sustatzen eredu ditugu ondorengoak, hazen olako taldea. Behalak taldeko neskak dira. Hortxe. Bueno, eta beti dioten moduan, emakumea kirolean parte hartzea edo emakumearen parte hartze kirolean sustatu behar dela eta sekretua galdetu beharko diegu hauei daukaten giro on horren sekretu hori. Bueno, eskerrik asko sariagatik behasen gudalai eta zuek etortzeagatik. Nik, bueno, ez naiz oberen aitzileko behalekeko neska taldena, ze omen dauzkezuenak die beteranak. Nik oso urte gutxi da mazkit behalaken, baino egie da beraiei esker gauza asko lortu ditutela azkeneko urte hauetan eta gozada badala taldeen olako jendea eukitzea. Osea, jarraikin behar deula eta bueno, hori, eskerrik asko. Urrengo saria Txema Ruizek, Lorea Buxu Kung Fu klubeko arduradunak emango du, Txema. Bueno, Kung Fua, zer da Kung Fua? Ba, ez da borroka soil bat. Fisikoaz gain ere mentalki indar handia eduki behar da. Gorputza eta burua lantzen dira, forma modalitatean esaterako euren buruaren aurka lehiatzen dute. Hor aurkari imaginario bat izaten dute eta horren aurka, ez da? Sanda modalitatean berriz, buruz buru aritzen dira. Maiatzean jokatutako Espainiako txapelketetan aparteko emaitzak lortu dituzte aurten Lorea klubeko kirolariak. Izaro Jerike, Maria Izquierdo eta Eneko San Roman.
Kaixo, gabon danoi, bueno, mila esker udaletxei eta danoke bai, hemen eotagatio. Eta, bueno, gure kirol batzuentzat ez ezaguna izango da, baina, bueno, poliki-poliki nik uste gero eta gehiago ezagutaraztea nahi dugu eman. Eta, bueno, guretzat erronka ikaragarria izan zen Espaini maila joatea, baina, bueno, han lortu genitun gure emaitzak, oso pozik, jarraitzeko asmotan, eta, bueno, aber gehiagotan ikusten gean, eta ez dakit, animatzen zaituzte benetan praktikatzea, bai. Josean Saiz, urrengo saria ematen, epaimaikide aurten, esan dugu moduan. Bueno, beste kirol mota bat ere deskubritzera goaz. Powerlifting kirolean ere ordezkariak ditugu Beasainen. Kluba osatu berri dute eta lehiaketetan ere parte hartzen hasiak dira. Kirolari gazte honek Espainiako powerlifting gazten txapelketan bikain ibili da eta press banka modalitatean estatuko errekorra txikitu omen du. Beñat Urretabizkaia. Bueno, norbaite baki, zer dan powerliftinga? Inork ez, vale, puta madre. Kirol bat da, indar kirol bat da hiru mugimendu dare, sentadilla, press banka eta peso muerto, peso ia, ez dakit nola dan. Hiru mugimendu horietan hiru aukera dituzu gehiago, duzun kilo gehienak altxatzeko. Alicanten Espainiko errekorra inun, geho behize Toledon, azkeneko txapelketa Sevillan inuna irabazi, eta urrengo urten behize nazionalean hijo. Eta eskarrik asko denoi. Azken aipamenarekin goaz. Mikel Larrañaga, eskubaloi jokalari hoia mesedez. Oso ondo. Bueno, urrengo saritua ere BKLen asisten eskubaloia BKLen zegoenean. Berandu asisten kirol honetan, beste neska mutilekin alderatuta, baina hala ere, ederki aprobetxatu ditu urteak eta sekulako zuko atera dio eskubaloiari. Arrate taldeko jokalaria zen, kluba desagertu arte, eta Ibar eskubaloi taldera itzuli eta aurten erretiratu da. Talde askotan jokatu du eta noski oso pozik dago egindako ibilbidearekin. Urte luzez jokatu duenez, horrek jende asko ezagutzeko aukera eman dio eta bera horrekin geratzen da. Eskubaloiak emandako lagunekin eta bizi izandako momentuekin. Aurten txalo artean erretiratu da Asier Larrañaga. Bueno, eskerrik asko txalongatik eta atxalde ondana jazteko. Lehenbizi mi esker udala eta epaimaikoi, gure herrin akaso hain ezaguneztan kiloloni plaza ederra hau emategatik. Hemen nahola, epatu nahiko nuke, saria hau ez dela nire bakarrik, familiari luzatu nahiko niokela. Lehen da bizi Amaia zuri, eskubolean jokatu nezan emandako bultzada guzti horien gatik. Eta bestalde esan nahiko nuke, Larrañaga Garmendia familie eskuboleko saga bat izan dela. Ama Xun eta
aita Jesus Mari, Larra primero, eskubaloien jogotako haure, eta hemendik beraiei eskera luzitu nahiko nizkieke. Eta bigarren anaia Mikeli, beak zabaldutako bide horri segika ibili naiz, urte luze hauetan, eta pentsa zenbat segi dioten, bea ia izan zala omen du hemen, eta aurten ni naizela. Eta horregatik eskerrik asko. Bueno, aipamenak bukatuta goazenia urteko kirol sariekin. Aurtengo aipamen horiek eginda, sari hauek urteko sariak banatzera pasako gara. Erakunde babesleare saria, kirol jardunaldiari saria, gizonezko kirolari edo taldeari saria eta emakumezko kirolari edo taldeari saria. Lehenengo saria, erakunde babesleari saria, Leire Artola Beasaingo alkateak emango du, eta aipatu Beasainen gizarte eragin eta inpaktu sozial positiboa duen enpresa bat nabarmendu nahi dugula. Kirolean, nola ez, babesleak oso garrantzitsuak dira eta batez ere babesle pribatuak. Kirolaren sustapenean entitate babesleen partaidetza guztiz beharrezkoa baita. Funtsezkoak ditugu elkarteek beraien jarduerak burutzeko. Sari honen bitartez, eskerrona adierazi nahi diogu Beasainen kirol jarduerak bultzatzen eta babesten jarraitzen duen erreferentziazko entitate honi. Eta saria jasotzen Indar Ingeten aldetik, partetik, Mireia Billaro. Bueno, mila esker guztioi, gutzako ore bat da, holako sari bat jasotzea, eta, bueno, Ingetean Indar Matxinezeko konpromezue beti izan da kirolekiko, gizarterekiko, eta, bueno, horrela jarraitzea espero dugu. Mila esker. Kirol jardunaldiaren edo ekitaldiaren saria, Elena Ruizek, Beasaingo udaleko herritarrak batzordeburuak emango du. Eta hemen aipatu, kirolak ez duela adinik, lehen alkateak aipatu du, eta bereziki mendizaletasunak elkartuta, Goierriko mendizale veteranoen taldea sortu zen 2009an. Gaur egun 100 mendizaletik gora osatzen dute taldea. Jarduera fisikoa bizi ohituratzat hartuta, zahartze aktiboa eta osasungarria izatea da talde honen helburu nagusia. Jarduera fisikoaz eta emozionalaz gain, kohesio soziala ere lantzen dute. Taldeak badu beste helburu bat ere, Euskal Herria ezagutzea. Otsailetik uztailera eta irailetik azarora, ibilaldi bat antolatzen dute astero Euskal Herriko txokoren bat ezagutzeko.
Saria jasotzen Angel Urteaga eta Juanjo Gantzarain. Bueno, arratsalde on denoi. Mila esker udaletxei sari honegatik eta guk hola zeituko dugu. Mendian zehar disfrutatzen. Bai esan sari hau talde osoena dela. Gure taldea sortu zen 2008 17 lagunekin eta gaurko egunean 156 lagun uste gehala. Así que, jubilatu guztiai animatzen dugu mendia etortzea gurekin eta animo. Eskerrik asko. Gizonezko kirolariari edo kirol taldeari saria Josean Saitzek emango du epaimaikide aurten. Biarritz Olimpikeko errubiko jokalari beasaindarra. Esport taldean jokatu du aurten, Ordizia Rugby elkarteko Arrobitik ateratako jokalaria da. Espainiako selekzio nagusiaren deialdian lehen aldiz sartu eta Barbarian taldearen aurka jokatu du aurten, denboraldian zehar egindako lan bikainaren emaitza jasoz. Urteko gizonezko kirolaria, Ekain Imazagirre. Lehenik eskerrik asko nire izena proposatu nahi eta epaimaikidei aukeratzeagatik. Familiai eskerrak denboa guztin nerekin oteagatik. Eta nola ez Ordizia Rugby elkartea eta Biarritz Olimpiki urte hauetan nerekin induten lanagatik. Eta denai eskerrik asko. Eta orain emakumezko kirolariaren txanda, emakumezko kirolaria edo kirol taldea. Nekane Mujika kirol sarietako epaimaikideak emango dio, mendirako afizioa aitarengatik datorkion honi. Kirolzalea betidanik, gaztetan krosean, baita errugbian ere ibilitakoa. Ongidaki lana eginez eta konstantea izanez, azkenean emaitzak jaso egiten direla. 100.000-etako podiumean, bigarren izan zen 2014, 2017, 2018 eta 2019 urteetan. Aurten lehen aldiz, 168 kilometrotako lasterketan irabazle izan da bere marka pertsonalik onena eginez. Adinean gora eginagatik, sasoi hobean
ezin hobean jarraitzen du inolako ezbairik gabe. Elena Calvillo, urteko emakumezko kirolaria. Bueno, atxalde on denoi, eskerrik asko sari honekatik, bai udalari. Eta, bueno, hemendik eta bihotz-bihotzez nahi dizuet eskertu eumiakok egunean animatu ninduzuen guztiri eta ondorengo egunetan jaso nituen zorion guztiak. Pasada bat izan zen eta, bueno, oso eskertuta nago. Ez dauket gauza hondik esateko, emakumeak bai animatu kirola praktikatzen edo zer kirol eta eutsi goiari danok. Eta ja, bukatzen ari gara, baina geratzen zaigun bakarra beste udalaren orezko sariaren aurretik, sari nagusia da. Ezagutzera, badakizue gaurko egunez ezagutzera ematen ezten bakarra. Beasain Kirol sarien epaimaiak herritarrek proposatutako hautagaiak aztertu, aipamen bereziak izendatu eta urteko sariak eman ondoren, aho batez erabaki du zein den 2022ko sari nagusia. Eta erabaki horren berri emango du Elena Ruiz Beasaingo udaleko herritarrak saileko batzorde buruak. Bueno, Mikelek esan duen bezala, da epaimaiak erabakitakoa eta epaimaiak bakarri dakigu. Eta urte hontan, Elena Calvillo izango da sari nagusia jasoko duena. Ez nuen esperore, ez dauket hitzik, eskerrik asko Beasaingo herriari, eta ez dakit zer gehiago esan. Oso emozionatu egin naizela, ez nuen espero benetan, eta eskerrik asko egie da, urte asko damazkitela kirola egiten, eta olako rekonozimentuk beti die emozionatu egiten dutela, ez? Eta, bueno, nik egiten detena gustora egiten dut, eta aldudan neurrian jarraituko dut horrela ilusioa galdu gabe, eta erronkak jarriz, eta horiek burutuz. Azkenean lanak ematen ditu bere uzta, ezta? Bueno, eskerrik asko denoi. Eta esan bezala azken sariarekin goatz, hau berezia Beasaingo udalak emanda izaten baita. Bakarra aurten eta
sari hori ematen Leire Artola Beasaingo alkatea izango da. Liga erregularra bigarren amaitu eta igoera kanporaketako 3 partiduak irabazi eta 20 urte ondoren Espainiako Futbol Federazioaren bigarren mailara igotzea lortu du talde Beasaindarrak, Beasain Kirol Elkarteak. Azaroaren 12an berriz Errege Kopako hitzordua izan zuen, egun bigarren mailako Xixongo Sporting historikoaren aurka. Loinatz beteta egun historikoa bizi izan genuen hartan. Beasaingo udalak egoki ikusi du aurten ohorezko saria ematea. Oiz kanpoko goresmen saria da, kirolarekin lotuta Beasain herriaren izena zabaldu duten pertsonen edo entitateen jardunbide bikaina aitortzeko helburuarekin. Saria hau jaso dutenen zerrendan daude Reala, Aritz Elustondo, Irati Zubizarreta munduko txapelduna, Gorka Elustondo edo Joko Olimpikoetan izandako Beasaindarrak, Arri Garmendia, Xabir Aldanondo edo Amaia Andres. Zerrenda honi gehituko zaio Beasain Kirol Elkartea. Beraz, Beasain ohorezko kirol saria, Beasain Kirol Elkartearentzat. Bueno, lehenbizi taldearen izenean eskerrik asko udalari eta denoi. Eta, bueno, denboraldi polita eta gogorra izan zen, batez ere hasieran, nahi genituzken emaitzak lortzen ez genituzkelako. Eta, bueno, bukaeran emaitzak hobetzen joan ziren eta playoffetan sartu ginen, eta Mikelek esan den moduan playoff horietan 3 partidak irabazi gerituen eta igoera lortuz. Eta, bueno, aurten ez gera egiten ari nahi izango genukeen denboraldia, zorte txarra izaten ari garelako, batez ere lesio aldetatik. Eta, bueno, espero dut 2023ak zorte pixka batek hartzea eta emaitza horiek hobetzen joaten diren. Eskerrik asko da nahi. Bueno, zorionak eta iritsi gara ia amaierara. Ordu bete, justu, horri harinago izan nahi genuen, baina alaxe beharko du
Gogoratu lehendabizi saritu guztiak hemen eskenategian argazki bat aterako dugula oraintxe bertan, familia argazki hori beti hor geratzen den hori aurtengoa. Eta bigarrenik horren ondotik eskerrak, mila esker denoi, hemen gaur bildu zareten guztioi, jarrai dezagun beti bezala kirola egiten, antolatzen eta gozatzen elkarren laguntzaz eta hobetzen. Beasainen izen eta lan ona eta beasaindartasuna handik eta hemendik zabaltzen. Urte berriak ekar dezala berarekin onena eta kirolon gogoratu, orain errotan mokadutxo bat jateko aukera izango dugula denok eta elkarrekin gaurkoaz eta atzokoaz eta etorkizunekoaz hitz egiteko aukera izango dugula. Beraz, eskerrik asko eta datorren urtean ia gehiago elkartzen garen hemen. Mila esker.